Ba, ni txikitatik beti gogoko izan nituen matematikak eta erreztasuna be baneukan batuketak eta egiteko orduan hori ja txiki txikitatik. Eta nik uste dut gauza biak batera etortzen direla, ez? Erreztasuna badukazu, ba, gogoko duzu eta gogoko duzunez, ba, eginez, ba, erreztasun gehiago irabazi. Eta gure garaian gainera, klasean gogoratzen naiz, txikitan ginen 73 mutiko gela batetan. Ni Zuazua nintzenez, nintzan 72garrena, eta nire atzetik zetorren beste bat, Zulueta, 73garrena. Eta karo, klasean horren beste umekin jartzen zizkiguten arbelean, ba, batuketa eta eragiketa erraldoiak, eta hor egoten ginen txiri-txiri egiten, ez? Orduan nolabait garaian egin zen, ematen zen hezkuntza ere matematikari pisu handia ematen zitzaion, kalkuluaren, balio handia ematen zitzaion. Bai. Nik gogoan dudana da, bueno, ba, txikitan nik bizilagun bat genduen goran, eta har jartzen zizkigun astero astero asmakizunak eta jokuak. Eta astea pasatzen gendun hura asmatzen. Hori oso gogoan dut. Eta gero ere bai zu lotu esan duzunarekin gure eskolan, ni aurreneko urtetan ibili nintzen ikastola batetan, baina piso batetan, eta ginen 12 ume, neskak eta mutikoak. Eta hola jolastuz da ikasten gendun, eta ja 6 urtea bitartean ikasi genituen batuketak, kenketak, biderkaketak eta zatiketak. Eta gero hor izan zen haustura, pasa ginen zuzenean gaztelaniazko eskola bat. Eta orduan hor matematikaren indargunea neukan. Osea, horrek hizkuntza nola dan universala, ban forte sentitzen nintzen. Eta horrek ere egin du, ba, txiki txikitatikan, ba, zuk esan duzun bezala, ba, gogoko zaletasuna ondo joate, ondo moldatzen nintzen. Eta gero gaine beste ume askok eta bezala, hitzakin jokatzen duten bezala, ba, guk jokatzen genduen formakin, zenbakikin, hori pixka bat etxetik jaso dugu. Nik uste nekazal giroan ere badagoela hola geometria oso sartuta dago, kalkuloa oso sartuta dago, eta aitak txikia zenean ariketa bat jartzen zigun. Eta zan, bueno, 10 sokotz jartzen ditugu, ez da, eta euskal jokoa sokotzena 10 sokotz. Sokotz batetik bestea metro bat. A ber, zenbat metrotan hartzen dituzu denak? Ordenak berdintzun. 10ekin, bueno, ez eta orain, eta egun balira, taka. Eta holako pizgarria jartzen zizkiguten. Orduan, txiki txikitatikan ere, zuk esan duzun antzera, gogoko eta ondo moldatu horretan, ondo, ondo. Matematika gaine jokatzen du ezezaguna ezaguna balitz bezala. Eta hori da perspektiba aldaketa izugarri bat, ez? Eta gero zer egiten du? Ezezaguna horri izenak eta jartzen dizkio, beraien erlazioak eta baldintzak, aztertzen ditu, eta horrekin, ba, emaitzak ateratzen ditu. Eta gaine beste birtuti bada emaitza ez dela bakarra. Osea, emaitzak asko izan daitezkeela, eta gero emaitzak ere aztertu egin behar direla, eta hor sartzen da erabaki teoria eta joko teoria, eta hola. Nik uste dut hori matematikak oso berezia, oso berea dula eta oso perspektiba aldaketa handia dela. Bai, izugarrizko eraikin intelektuala da matematika, ez? Nik askotan pentsatzen dut, esaten dut, jolin, garaian, orain dela milaka, milaka urte, ez? Bueno, hemen eta beste edonon bizi ziren gizakiak, ez? Gizakia, gizakia denetik, nola asmatu zuten matematika eta bestalde nola, ez, ez? Ze, claro, edozer antolatzeko orduan matematika behar da. Ja, familia bateko kidea kontatzeko orduan ere, ez bada bat, bi, hiru, lau erabiliz nola egin, ez? Orduan, nire ustez, gaurko gizartea matematikarik gabe ezingo litzateke ulertu. Igual gizakiak bazuen egiteko beste modu bat, baina nolabait matematikaren bidea hartu zuen, ez? Ba, planeten mugimendua, naturaren, estazioak, distantziak, ez? Neurtzeko orduan komertziorako matematika sortu gendun, eta bai, nik usten dut helburu nagusia izan zala problemak ebatzi eta gizakiarentzat bizitza errezagoa egin, ez? Eta nolabait, nik ikusten dudanean, ez, eusko ikaskuntzak bere ikurrean duen bezala, ez, zientziaren eta jakinduriaren, zuhaitz aberats hori, ba, nik beti ikusten dut, ba, matematika hor, erroetan, ez? Pixka bat oinarrian, ez? Garaian piztutako matematika horiek gero bihurtu ziren, zuk esan duzu moduan, ba, logika, filosofia, fisika, eta gero, ba, bueno, gaur egun bizi dugun, reboluzio erraldoi horrekin, ez, gainera, ez, informatikari esker. Orduan, ba, nik uste dut orain ere horrela dela, ez? Matematika erabiltzen da problemak ebazteko, problema zentzurik zabalenean, ez? Hau da, galderak, gizakiak galderak egiteko orduan, galdera horiei erantzun zirriborro bat behintzat topatzeko orduan, beti matematika hor eskuragarri izatea baliagarria da, ez? Eta egunero ikusten dugu, ez? Ekonomiaren arloan, politikaren arloan, giza eskubideen arloan, dana kuantifikatu beharrean sentitzen gara, ez? Eta horretan, ba, matematika, ba, guztiz beharrezkoa egiten zaigu. Bueno, bai, hola, nahi asko gustatzen zaidan formula edo edo arloa da zenbaki konplexuena. Edo batez ere horrela pentsatu ginen nola sortu ziren, ezta? Aurrena zeuden zenbaki naturalak, 1, 2, 3. Gero haiei eransten diegu negatiboak, zenbaki osoak dira. Hurruna sartzen ditugu zatiketak, razionalak dira. Hurrengo kapan erroak eta sartzen ditugu, irrazionalak. Eta gero azkenean datozte zenbaki konplexuak. Eta nola sortu ziren zenbaki konplexuak? Ba, egon ziren nola askatu ezinik erro, zenbaki negatiboaren erroa. Erraza ematen du, baina zaila zen. Eta orduan esan zuten, bueno, ba, minus baten erroa da i. Eta horri deituko diogu zenbaki imaginarioa. Orduan nik horrek bi arlotan pentsatu arazten dit. Alde batetikan, zenbaki konplexuak beti dituzte bi zati. Zati reala eta zati imaginarioa. Eta errealitatean ere, osea, aurrerako pausoak emateko beti erabili behar dugu realismoa eta imaginazioa. Realismotik bakarrik ez dugu ezer egiten, eta imaginaziotik bakarrik ere ez, baina bien konbinazioak, oso indartsua da aurrera egiteko. Orduan, formula hori realismoa eta imaginazioa batze horrek indarra asko uste duela. Eta, gero gaine herrigintzan ere, gure herrigintzan ere, hor zientziak erabiltzen duena da tipularen teoria. Kapa badago, handikan hurrengo kapara teoriara aurrekoa hartuaz egiten dugu, beste kapa bat aurrekoa barruan hartuaz, eta beti eraikitzen dugu kapaka. Eta nik uste dut horrek herrigintzan ere baduela zer ikusia, osea, guk herrigintzan ere gure muina dugu, eta niretzat muina hori euskara da, euskalgintza da, eta hortikan, ba, zabaltzen joango gara, integratuz, beti egin dugun bezala, herri zahar honek, aspaldiko herri honek, kultura asko eta gauza asko integratu ditugu, baina muina ez dugu galdu. Hori da pixka bat gure birtutea, ez da? Orduan, tipulen da kapan da teori hori, matematika zientzian erabiltzen den hori, ba, asko pentsa arazi dit, ez da? Eta, baita ere, zenbaki konplexuan inguruan dauden aplikazio guztiak. Hor daude, bueno, ba, variable aldagai konplexuko variableak ingeniaritzan izugarri erabiltzen dira, eta gaur egungo matematika aplikatuan ere, ba, izugarrizko asmakizuna izan zen garai hartan zenbaki konplexuena, baina gaur izugarri erabiltzen den, zenbaki tipoa da. Ez, orduan, ba, horrekin gelditzen naiz. Askotan pentsatu izan dut, ba, konplexutasuna, zenbaki konplexuak, esan bezala, ba, eta batuketa horretan, ez da, beti aurrera egin, kapaka eta realismoa eta imaginazioa elkarrekin hartuta. Bai, da, nik uste dut gainera asmakizun horrek, ez, pixka bat Euler, Leibniz eta Euler eta izan ziran, ez, 18. mendearen bukaeran, aritu ziranak eta azkenean i zenbaki hori, asmatu zutenek, ez? Zer nolako hor ikusten da, zer nolako genioak ziren garaian, ez? Ez zegoen lekutik zelan joan ziren, ez, ardatz imaginario horren bila, zuk esaten zenuen moduan, ebazpenik ez zeukaten ekuazioak ebazteko. Eta nola, nondik atera zitzaien, etorri zitzaien inspirazioa esateko, ez badago zenbaki bat, baina konplexua da. Da ez dugu ikusten, ze, claro, gu beti egon gara ardatz horizontalean, errealean begira, eta ez dago hor, dago hor goian, ez? Ardatz irudikari ero imaginario horretan, ez? Eta gero dakizun moduan, badago hori adierazteko koordenatu polarretan erabiltzen dan formula hori da E zenbakia ber B P I gehi bat berdin zero, ez? Hor, hori ere formula oso polita da, ze hor agertzen dira pi zenbakia, ez? Zirkunferentziaren perimetroarekin lotutakoa, Eulerren zenbakia ere, logaritmoetan eta bueno, hainbeste arlotan agertzen dana, ez, ekonomian interesa kalkulatzeko orduan eta abar, eta I zenbaki irudikaria, hori bai dala, ez, formula politenetarikoa, ez? Eta matematikak horrelakoak asko ditu, ez? Nolabait formula horiek eta zenbaki horiek eta formula horiek nik uste dut dirala pixka bat matematikaren esentzia konzentratua, ez? Oso zientzia zabala eta aberatsa da, baina holako aurkikuzunak ez dira historian zehar horrenbeste izan, ez? Gu Leioan ikasle ginenean analisi konplexua ikasi gendun Emiliano Apariciorekin, eh? Garaian el ruso deitzen zioten, ez? Irakaslea, Bilboko ume horiek arek Rusiara bidalitako etariko bat zan, ez? Rusian ikasi, eta bueno, orduan karreran bueno, indar asko eta interes asko piztu zuen berak teoria konplexuan, eta, bueno, eta hortik aurrera baia, ez, behin zenbaki konplexuak ezagutu ezkero, baia betirako dituzu, ez? Bai. Gaine, batzutan gaine gauz, hola, gauz konplexuak errez simplifikatzen dira, eta beste batzutan oso gauz sinpleak emaitzarik gabe urte askotan egon dira, ez da? Eta orduan, tak, konponbidea bilatu zaionean, izugarrizko balioa dute, eh? Eta gero gaine, esan dituzun hiru gauzak, ez da? E, pi eta I. Hiru, hirutaz ere, hiru horietaz ere, zenbat aplikazio dituzten, eta ze, bueno, ze Eta gero lotuta izatea, ez? Eta gero formula horretan, azkenean, horregatik Einsteinek berak ere esaten zuen, bera ere harrituta zegoen matematikak nolabait gizakiak asmaturiko zientzia batek zer nolako erreztasuna eta gaitasuna zuen munduko gauzak azaltzeko orduan. Eta gero zer nolako loturak sortzen diren, ez? Ze alde batetik atera zan pi, antzinako zenbakia, ez? Zirkunferentziaren luzera kalkulatzeko orduan. Gero atera zen E, eta gero I, eta bueno, bakoitza bere aldetik aterata ere, gero danak daude laburbilduta formula berean, ez? Orduan, ematen du, bai, batzutan ematen du matematika hor dagoela, badagoela eginda, eta gu zatika aurkitzen ari garan, bezala edo ematen du, ez? Eta ordez, ez da horrela. Guztiz egin gabeko teoria bat da, eta gizakiak eraikitako, teoria intelektual, guztiz, berri bat besterik ez da. Baina egiten den neurrian, berak erakusten duen barneko koherentzia horrek, oso miresgarria da, bai. Bai. Eta gero gainera, badirudi hola, guri entzute gaitunak esan du, ze letrataz ari dira, ez da? E, I, P. Eta ia matematikaz. Osea, orduan, matematikan ere, letreri ematen diogu esan nahi universal bat. Osea, esan, gure lengoaia universala da. Baina letrakin ari gara, baina beste esain, emate diogu esain nahi bat, eta bueno, bakoitzak, letra bakoitzak badu bere historia eta luzea du, eta bere misterio txikia ere badu, ez da. Matematikak, konplexutasuna esan genezake simplifikatu egiten duela. Errealitate batetik gako nagusiak hartzen ditu, bere erlazioak eta baldintzak aztertzen ditu, eta hori modelizatu egiten du. Eta horrek ematen duena da, matematikari ematen diona, gaiak eta arazoak edo egoerak aztertzeko distantzia bat, perspektiba bat, eta lehenu Enrikek esan duen bezala, zuk esan duzun bezala, ez da, perspektiba gainen multidimensionala, ez du planoan jokatzen, osea, ez du hiru dimentsiotan jokatzen, dimentsio askotan jokatzeko aukera du. Eta hori, bertute handi bada, distantzia hori, perspektiba hori, aldagai asko batera tratatze hori, nik uste dut hori dala konplexutasuna tratatzeko, bide on bat edo aukera on bat. Bai, garaian, Galileo, uste dut, Galileo Galileik esan zuen, ez? Natura matematikaren hizkuntzan idatzita dago, ez? Eta horrekin esan nahi zuen, ba, lehen aipatzen genuen bezala, ez, ba, gizakia natura ulertzeko orduan matematika erabili beharrean topatzen dela, ez? Eta azken batean, ba, bai, natura izatez, konplexua ero sinplea da, segun guk nola nahi dugun ikusi, ez? Ikusten badugu, bueno, jentea kalean dabilela, ba, oso irudi, ez, ohizkoa, egunerokoa, sinplea ematen du, baina hasten bagara aztertzen, bakoitza ze abiadura daraman, nondik nora dijoan, nola elkar guruzatzen diren, nola begiratzen diren, zer nolako harremanak sortzen diren haien artean, orduan konplexutasuna berehala azaltzen zaigu, ez? Eta gaur egun nik uste dut horretaz, baia globalizazioaren bidez eta danok jabetzen ari garala, ez? Mundua oso konplexua dala garaian, ba, bueno, herri txiki baten bizi ginean eta, bueno, egunkariak esaten zuenaren arabera, ero irratiak, ero telebistak esaten zuenaren arabera, enteratzen ginen beste lekuetan zer gertatzen zen. Oin ostera, mundu guztia askoz ere lotutago dago, denbora errealean, eta beraz, konplexutasuna hor daukagu, ez? Ekonomiaren arloan, politikaren arloan, bueno, giza eskubideen arloan, eta matematika, ba, geroz eta gehiago erabili beharrean sentitzen gara konplexutasun hori, modelizatu, zuk esaten zenuen bezala, eta aztertzeko orduan, ez? Eta hori ere bada matematika eta zientzien, filosofiarekin lotutako gai bat, ez? Ze, claro, filosofian eta aritutakoak esaten zuten, bueno, zuk esan duzu moduan, ez? Matematikaren ereduak oso sinpleak ero oso konplexuak izan ahal dira. Zenbat eta konplexuagoak izan, errealitatearengandik hurbilago egongo dira. Bai, hori egia da, baina oso konplexuak baldin badira, ja beraien baliagarritasuna galdu egiten dute, ze natura eta errealitatearen, konplexutasuna baldin badute ja ez dira benetan erabilgarriak, ez? Orduan hor, matematikariaren eta zientzialariaren, nolabaiteko lan edo ekimen garrantzitsuenetarikoa izaten da eredu eta modelo aproposak topatzea. Hau da, konplexuegiak izan gabe, nolabait errealitatea, ez, modu egokian eta zehatzean, azaltzeko gaitasuna duena. Eta hori adibidez Angeles estatistikan ondo dakizue, ez? Laginak hartzeko orduan, ez? Azken batean, estatistikari eskatzen zaiona da, jente apur batzuei galdetuz, herri oso baten iritzia, ez, aldez aurretik ezagutzea ero jakitea, ez? Bai, bai. Eta gero, alde batetik estadistikaren hori da, osea, puntu batzuk hartuz denan argazki ona ateratzea. Baina baita ere, osea, konplexutasunaren aurrean, erabateko diziplina desberdinetako pertsona jartzen baldin bagara, ba, matematikoak eta hola zientzia gogorretakoak ikusten ditugu ardatzak, osea, baso batetan baldin bagaude arbolaren ardatzak. Beste diziplina batzuetakoak ostotxoak ikusten dituzte, detaileak eta hor dago osagarritasuna. Osea, que foto on bat edo azterketa on bat ez da egiten diziplina asko batera ez baldin badugu elkarri errealitateari begira. Gauz desberdinak ikusten ditugulako eta gu ardatzetara joten gea, trazo grueso, tra, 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 hortara pixka bat joten gara, ez da? Horregatik ere Eusko Ikaskuntzan hainbat, arlo dituzu, ez, ez? Bai. Eta Lan batez ere, orduan, ez? Bai. Ba, denok diziplina desberdinetako, jatorri desberdinetako pertsonak elkarrekin jartzen geanean horrek du indarra, ez da? Horrek du indarra. Bai, Newtonek esaten zuen bezala azken batean ezagutzen duguna ur tanta bat da. Ezagutzen ez duguna ordea itsas osoa. Bera ere, nahiz eta berak, bueno, bere printzipia matematikarekin, sekulako ekarpenak, egin zituen, ez? Ba, matematikaren eta fisika modernoaren oinarriak ezarriz eta grabetatearen legea asmatuz eta azalduz, baina hala ere bera, eta pertsona oso harroa zan bera, baina bera ere jabetzen zen, oraindik ere mundua behatzeko orduan, bera konturatzen zen, nahiz eta garaian ja, ezagutzen zena asko izan, munduaren konplexutasunaren aurrean, nanua geratzen ginala. Eta gaur egun ere horrela da. Asko, ez? Zientzia eta teknologiak aurrera pausu erraldoiak eman ditu, baina oraindik ere nanua gara, ez? Eta gero Pertsona guztiak desberdin ikusten dugu errealidade berdina, ezta. Bai, ba lehen esaten genuen bezala, ez, matematika sortu zan natura eta ulertu nahiean, eta baita ere gizakiaren, ez, gizartea eta bizimodua antolatzeko orduan, ez. Protagoras de Abdera izan zan, antzinako Grezian esan zuena, gauza guztien neurria gizakia da, ez? Eta garaian, agian, igual egia zan, ez? Azken batean bat, bi, hiru, lau, bost kontatzen dugu, ez, esku batekin, bestearekin 10, eta lehengo munduan agian zenbakia txikiak ziran. Baina, claro, gaur egun bizi garan mundu honetan, 7.000 milioi lagun gara, danok daukagu, ero gehienok daukagu interneta, gehienok sortzen ditugu, ez bakarrik gure eguneroko eginkizunean datuak, baizik eta gero konpartitu egiten ditugu, ez, interneten bidez, besteekin. Orduan hor sortzen ari dan gizarte hiperkonplexu horretan, geroz eta matematika gehiago behar da, ez? Eta hori azkenean, matematikari garenontzat oso ondo datorkigu, ze, gaur egun, begiratzen baduzu edozein herrialdeetan, ez, estatistiketan, esaten dute, lan merkatuaren aurrean, gazte ondoen, prestatuta daudenak lan merkatuaren aurrean direla informatika, estatistika, matematika, datuen mundu horretan, trebatutako jendea, ez? Eta nik uste dut baietz, esan ahal dala garai hauek dirala besteak beste datuen garaian bizi garala. Bai, nik uste ere zuk esan duzu bezala informazioaren garaian bizi gea, ezta? Eta orduan informazioa aurrena mundu global honetan denak oso ondo asko konektatuta gaude. Eta informazioa sortzen da, baina ez bakarrik zenbakiak, argazkiak, bideoak, testoak, eta gaude informazioz inundatuta. Hor nun sartzen dira matematikak, eta baita ere informatika, informazio guzti hori egin behar delako filtratu, sintetizatu eta gakoak atera. Eta hor dagoen ja, beste aipatzen dan big dataren mundua, baina epoka, garai honetan, matematikak eta informatikak ere zentralitate handia hartu dute. Hor dena ez da ona. Aukera dira, baina arriskuak ere bai. Nahi batzutan beldurra ere ematen du zertainoko, zenbateko informazioa daukagun eta zertarako erabili daiteken. Osea, ditu alde aukera asko daude, baina arriskuak ere hor daude, ezta? Bai. Eta hori da izan ere guk, Deustoteken, Deusto Unibertsitateko, informatika eta matematikarako zentroan, hori da guk egiten dugun pixka bat, ero gure berezitasuna horixe da, ez? Datuen, trebetasun hori garatzea, ez? Eta oso benetan, pozgarria da ikustea matematikari batentzat, ze azkenean, ni eta zeu, jatorriz matematiko tradizionala gara, ez? Eta ikustea matematikak zer nolako erabilera dituen datuen, tratamendu horietan, baina nola horrek gero erabiltzen diren, osasun arloan, ez? Baina hemen bertako Euskal Herriko osasuna kudeatzeko orduan, garraioaren arloan, baina ez modu abstraktuan, baizik eta bai, benetan, herrien arteko, ero Bizkaian bertan, komunikazioak eta garraiobideak garatzeko eta antolatzeko orduan, nola erabiltzen da, klaro, ja gero modu askoz ere, sakonago batetan, informatika sareetan, ez, wifi-an, eta oso interesgarria da eta pozgarria da matematikari batzentzat ikustea nola azkenean oso antzekoak edo berdinak diren matematika horiek balio duten, lehen zuk aipatzen zendun bezala, dimentsio anitzetan, ez? Bai, gauza oso praktikoetan, lehen aipatu dugun bezala, garraioan edo osasunean, edo baita wifi sare konplexu horiek, antolatzeko orduan, ez? Datuak nola pasa sare batetik bestera, eta abar, eta abar. Bakarrik gaine konparatuta orain dela 20, 30 urte, ez? Bueno, matematika ikasten genuenean, o matematika lantzen genuenean, alde batekan informatika oraindikan garatu gabe zegoen. Eta orduan, hainbeste informazio eskura ere ez geneukan, informazioa lortzea ere asko kostatzen zan. Eta informatikak ere ze eragina izan dun matematikaren aplikazioan. Eta askotan gaine informatikaren eta informazioaren gai honetan erabiltzen diren matematikako algoritmoak sinpleak dira. Baina ze birtute daude? Daukate zentzu komuna eta sinpleak lehen ikusian. Baina errepikatuz, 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 eta hori makinak ematen du edo teknologiak ematen du, ba oso emaitza onak ateratzen dira, ezta? Orduan, hartu dira orain dela 200 eta 300 urtetako algoritmoak eta orain aplikatzen dira, esan duzun bezala, arlo desberdinetan, osea, arlo askotan, ezta. Bi horien konbinazioa izugarrizko indartsua izaten ari da. Bueno, orain dela 15 egun, Eusko Ikaskuntzak antolatu genuen Eusko Ikaskuntzan jardunaldi bat, euskeraren erabilera eta gazteak. Eta hor, bete-betean, sartzen da matematika, ez? Eta Enrikek eman zuen, bueno, bi hitzaldi izan genituen. Lehen hitzaldia izan zen, diagnostikoa, oinarrizko datu batzuk bidez. Hori ere matematika estadistika da. Eta gero Enrikek eman zuen hitzaldia izan zen, euskeraren erabilera sistema konplexua da eta dinamikoa da. Eta sistema dinamikoen da arlo hori da matematikaren arlo bat gaur egun indarrean dagoena. Eta horren inguruan eman zuen hitzaldia Enrikek, gero behar bada, zuk hobetago azalduko zu, baino oso ikuspuntu aberatsa da ikusteko, nola hain gauz konplexua, bere konplexutasunean oinarrizko gakoak hartu eta hortikan nola erabilera bultzatzeko irtenbideak bilatu daitezken. Eta gero beste gauza batekin, gelditu nintzen ere bai, Enrikek eman zuen hitzaldiarekin. Newtonen legea. Esaten zen, bueno, esaten zen, bueno, euskeraren masa txikia da, eta mundu mailan konparatuta gainera oso txikia. Eta hor, euskeraren erabilerak aurrera egingo dugu, segun eta ze indar tartean jartzen diren. Eta askotan, baita herrigintzan eta politikagintzan ere indar korrelazioa aipatzen dugu. Baina kontuan izan behar dugu indarrak, baliagarriak direla norabide berdina dijoaztenean, edo tangentzialean dijoaztenean, kontrako indarrak neutralizatu egiten dira. Eta askotan horretan eroritzen gara. Indarrak batu, indarrak batu. Baina kontrako indarrak sartzen baldin baditugu, neutralizatu egiten dira eta geldirik gelditzen dira. Baina indarren da, Newtonen perspektiba hori, bai euskeraren erabilera aztertzeko, bai herrigintzako hainbat, ibilbide o ekintza, aztertzeko oso baliagarria iruditu zitzaidan. Enrique. Bueno, euskerarena nik uste dut, beste mirari bat dala, ez? Lehen esaten genuen bezala, gizakia, nire ustez gizakia bereizten bada beste abereengatik da, alde batetik matematika sortzeko gaitasuna izan zuelako, ez? Zientziak oro har, eta bestalde hizkuntza. Eta oso harritzekoa da zelan gizakiak ez duen hizkuntza bat bakarrik asmatu, baizik eta horren beste hizkuntza, ez? Eta gu daukagun suerte hori da, hori, euskeraren, herri honetan jaiotakoak izatea, ez? Hemen ere hizkuntza berezi bat, diferente bat sortua izan zen, eta gu gara, horren, herederoak ero, ez? Eta bai, asko gara pentsatzen dugunak hori gordetzea, importantea dela, ez? Naturan espeziak gordetzea garrantzizkoa eta beharrezkoa den bezala, hizkuntzen aniztasun hori gordetzea ere importantea dela, askok ulertzen dugu. Eta hor bai, ikusten dugu pixka bat eta matematika eta euskararen arteko binomio horretan, agertzen den dualitatea, ez? Alde batetik matematika da hizkuntza guztiz universala, ze esaten da ingelesa dala hizkuntza universala, ez, ingelesa ez da, hizkuntza universala da benetan matematika, ze matematika danok idazten dugu berdin, matematikari guztiek, Txinan, Indian, Ameriketan edo Europan, eta Afrikan ere bai, eta Australian edonon, Eta danok ulertzen dugu matematikaz idatzita dagoena, matematikaren sinboloen eta logikaren, matematikaren hizkuntzan idatzita dagoenak danok ulertzen dugu berdin-berdin. Beraz, alde batetik daukagu hizkuntza universala eta gero daukagu euskera hizkuntza txikitu bat, baina oraindik ere bizirik eta gainera indarrarekin, ez? Etorkizunera, pixka bat ausardiaz, begiratu nahi horretan. Baina zu dinozu moduan, euskeraren eta hizkuntzen, egoera askotan aztertzen da modu pasiboan edo atzeraka begira, baina ez, sistema guztiz, dinamikoak, dira. Eta beraz modu eraginkorrean, aztertu beharrekoa da gaia, ez? Eta etorkizunera begira, hemendik eta 20 edo 50 urtera, euskeraren, osasunari begira bagabiltza, zuk esaten duzu moduan oso ondo aztertu beharko dugu, eta ez bakarrik ideologiaz edo emozioz edo iritziz, baizik eta modu zientifikoan aztertu beharko dugu ea zeintzuk diren nolabait sisteman sartu beharreko indarrak euskera hori, gehiago erabilia izan dadin, ez? Ze pixka bat ekitaldi horretan ikusten dut nahiko konsensu sortu zala hor Eusko Ikaskuntzan etorri ziren, aditu desberdinen artean, nolabait euskeraren, munduan badirudi paradigma aldaketa bat sortzen ari dala, ez? Orain arte kontua zen euskera ikasi, baina oin gehiago bihurtzen ari da gaia, da gehiago dakitenek erabiltzea. Ze oin ikasi, ikasi askok, gehienok ikasten dugu eskolan, ero ikasten dute eskolan, da kontua da orain ikasten duten horiek nola, erabiltzera, nola animatu edo bultzatu, ez? Zer nolako indarrak behar diran. Eta zu diozu moduan, hor baditugu indarrak ere nolabait kontra, ez? Ze globalizazioaren garai honetan, mundu guztia sare sozialetan eta aritzen den, garai honetan, nolabait ja ez da kontua bakarrik erabili euskera, erdera edo frantsesa erabili beharrean, baizik eta ja, nolabait menperatzen gaituen hizkuntza da interneten sortzen den, hizkuntza universal hori, ingelesarena, ez? Eta nire ustez bai, euskerarentzat momentu oso interesgarria da, ze asko aurreratu dugu azken 50 urte hauetan, baina erronkak berriak ere badira eta hurrengo gailurretara heltzea ez da erreza izango nire ustez. Bai. Nik uste gai, kontziente izan behar dugula, aurrerakada bat egin dugu, euskera gero eta gehiagok dakigu euskera, baina erabili egin behar da. Ezin gintezke lo gelditu. Eta hor, indarren mapa ondo aztertu behar da, sistema dalako konplexua oso, eta aurretikan esan dugun guztiakin lotu behar dugu, eta dinamikoa. Eta hor eragin egin behar da. Eta matematikak badu alor bat, osea, sistema dinamikoen da alorra, eta ingenieritzan da asko erabiltzen dena, giza zientzietan asko erabiltzen dena, eta, hori erabili daiteke, eta esango nuke nik gaine, Eusko Ikaskuntzan planteatzen ari gen bezala, diziplina askoren arteko lantaldetan eta belaunaldi guztiak kontutan hartuta? Belaunaldi guztiak kontutan hartuta. Askotan eroritzen garelako, ez dugu belaunaldi desberdinen artean lan egiten? Orduan, hor dago aberastasuna, eta badago ere bai, estadistikan asko erabiltzen den, formula bat, bada, informazioa da berdin dibertsitatea. Eta hori, daude formulazioak horretarako. Eta hori benetan hala da, eta benetan sinistu behar dugu? Dibertsitate horretatik, indarrak aurrera, baina norabide berdinean, edo tangentzialakin.